Perspektiba berreskuratzeko ariketa ezin hobea da, noski baietz goi mendietara, Euskal Herriko mendi horietara ezagit, baten batigo edo eta behintzat ikuskera horiek berreskuratzea, hainbat kontu aktualitatea, Urkulluren legeak, mundua hankaz gora, ene bada, eskerrak geure mendiei. Bideo ikusgarri honen egilearen bila gabiltza ikertzen aurkituko zaitugu. Txindoki, zeinen eder eta zeinen eder Euskal Herria, Euskal aktualitatea, ez gara luzatuko ez, badakizue, beste behin ere hemen gatoz eta matraka ematera Euskal Herriko nazioarteko mundu mailako aktualitateari errepaso sakona ematera. Eta badakizue, 90 minutuko jokaldia ez, baina izue lehentzaldia azken minuturaino zukutu nahi duen Araba Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakari Txite Gorena daukagula aprobetxatuz. Nola ez gara berari buruz arituko lehen zati honetan, ezker eskuinetik gehiago, Urkulluk zema lege onartu nahi ote ditu, garaiko bera ere garaitu du, eta izue denetik dugu klima larrialdia, trantsizio energetikoa, adingabekoen babeserako legea, ezakit, hainbat kontu gehiago, azpiegiturak, Alonsotegiko auzia, eskerretik, zenbat kontu dituen Urkulluk argi dagoena da, oraindik ere hauteskunde kanpainan gauden, ez gauden, Pradales Europara bidali dute, Otxandiano hautagai bakar Euskal Herria Bildutik, eta bestetik, Podemosen gatazka harik etzaie falta, Sumarrek bestelako hautagaia ekarri dielako. Gauzak honela, Araba Bizkaia eta Gipuzkoan, hauteskunderik ez, baina legeak barra. Bai. ¿El cambio de candidato supondrá un adelanto de elecciones? Hauteskundeak aurreratuko lehendakari? Ez daukat hori buruan, ez pentsa. Nire egunerokotasunari eutsi nahi diot, eta oraindik badaukagu asko egiteke, eta ez daukat ez da hauteskundeak noiz izan daitezkenaren datarik hartuak. Azenolako uneak unkigarriak benetan, Donostiako bulebarrak, hamarkada guztiotan utzi dizkigunak lekuko eza izan zen Goia alkateak korrika hartan utzi ziguna, sare sozialak bolo-bolo dantzan jarri zituena hain zuzen ere, baina izue Euskara korrika esango duzu. Nondik nora datorre orain honetan gure atorranderea, bulebarretik asko urrundu gabe bagatoz, udaltzaingoa, euskaraz, dena nahi duzue? Dena nahi duzue? Oye, ¿qué hacéis con eso? ¿Qué hacéis con eso? Eta bai, Donostiako bulebarrean, kaso honetan alkateare bai. Eta berriz ere Donostiako bulebar honetatik jauzi egingo dugu. Badakizu edukiak arilkatzea bereziki gogoko dugula, gure joko onena dela. Euskara, Donostia, udaltzaingoa, alkateak, zer demontre gertatzen ari ote da Gipuzkoako hiriburu santu horretan, udaltzaingoen egonkortze prozesu horretan Euskara ez omen da behar bezala aintzat hartu behar, horrek baztertu egiten dituela zenbaitzu ikaragarria den honetan, hala eta guztiz ere iritziak batetik eta bestetik,
elkartaratzerik ez da faltako, sindikatuek ela eta alabek diote iruzurra dagoela kasu honetan, eta ez dela inolako lan eskubiderik urratzen, auzitegietatik Subijana jaunak esan du baina, epaileek euren lan demokratikoa egiten dutela, garbi dagoena da, demokrazia gutxi dugula Euskal Biztanleok, batez ere, zergak zintzo ordaintzen ditugun Euskal Biztanleok. Arnaldo Otegi, por cierto, no le ha llamado Sánchez para ser ministro, ¿no? Pues no, de momento no, pero bueno, no pierdo la esperanza. Tiene el móvil por si acaso cerca. Eta Italiako irudi hauek, akaso Meloni andereak baimenduta, erraztuta, giro hori ereinda esan genezake, Aneira Zabala izu. Otzikara moduko aterera egiten du, halako irudiak ikusten ditugunean, halako normaltasunez, fasismoa goratzeko, ariketa hauek, gero eta ohikoago bilakatzen ari zizkigun eta Europaren bihotz honetan, zer demontre gertatzen ari da? Bueno, gertatzen ari dena da nolabait fasismoa boterean dagoela Italian. Giorgia Meloni mugimendu post-fasista batetik dator, orain bere burua demokratatzat jotzen badu ere. Eta Meloni gobernura itxi zenetik nolabait mugimendu fasistek askatasun handiagoarekin, Italian egia da, beti izan dutela legetik ateratzeko irtenbide bat eta haien presentzia batez ere Erroman oso handia izan dela, baina ikuste ditugun irudiak dira mugimendu fasistak alkandora beltzekin, kontuan izan da ze simbolikoa den alkandora beltz hori, Italiako historioa pixka bat ezagutzen dugunentzako, haiek egiten zutelako nolabait lan zikina Mussolinirentzat bere garaian, denak agur erromatar fasista egiten, ez? Eta oso deigarria da ikustea, injustu fasistak boterera iritsi diren momentuan, halako gauzak gero eta normalizatuago egotea. Alkandora beltz horiek nolabait bideian eraman gaituzte atzera, baina gaurkoz oso egunekoa den auzi bat izan da. Mundua pixka bat ezagit, hankaz gora dagoela esatea, oso gauza orokorra izan daiteke, baina halako ikur edo adierazpen fasistak ditugu batetik Italialdean, eta era berean, Palestinaz hizketan segitu behar dugun honetan, represio izugarria, basakeria handi bat, eta oraindik ere badirudi munduaren zati handi bat, potentzia handiak bintzat, hau nolabait bideratzeko prestez daudela edo eta aukerarik ez dutela, Israelgo estatuak uste baina askoz indar gehiago duela ondorio ezagenezakeelako. BBC-ren datuak ikus ditzake pantailan, baina sare sozialetan, edabide ezberdinetako iturri fidagarriak aintzat hartuta, hildako kopuruak eteni gabe egiten du gora, eta gainera, helburu selektiboak gero ez da ohikoago bilakatzen ari zaizkigu. Bai, eta gainera 3 hilabeteren ostean, badirudi nolabait hondamendi hau eta genozidio hau normalizatzen ari garela, ez? Eta hildakoen eta zaurituen kopuruak gora egiten duen heinean, nazioarteko presioa gutxitzen doala. Eta badaude adibide batzuk oso arduragarriak iruditzen zaizkidanak, ez bakarrik Israelekiko harremanarekin. Alemaniak arma esportazioak handitu ditu Israelera, aurten, 2024an. Armen esportazioa berriz ere aktibatu du Saudi Arabiarekin. Badaude keinu batzuk ikusten ari garenak, ez dutenak, nola esan, ikur positiborik uzten. Eta gero, mobilizatzeko gaitasuna ere gutxitzen ari da. Lehen esan dugunaren arabera, gerra kronifiikatzen den heinean, zoritxarrez, iritzi publikoak normalizatu egiten duelako. Baina kontua da hildakoen kopuru gora eta gora egiten ari dela. Inoiz ez ikusitako, gerra batean inoiz ez ikusitako hildakoen kopurua eta zaurituen kopurua ikusten ari gara, hain denbora gutxian. Eta gero, aipatu behar dugu, Palestinako kazetariek sufritzen dituzten erasoak haien lana egin ez dezaten, ez? Hori aipatu nahi nizun, kazetarien auzia gordina da, eta adibideak gainera ez dira izan gauza solteak, argi eta garbi helburu bilakatu dituelako Israelek, bai osasun langile direnak,
bai informazioaren edapenean, bertan gertatzen ari denaren berri emate utxagatik helburu bilakatu diren kazetariak, Al Jazeerako bertako bulegoko buruaren familia osoa akabatu dute kasik, eta badaude kazetariak non honezkero amore emanda dauden euren senideak salbatzeko helburuz. Bai, Gazako kazetari baten deialdia oso nola esan, deigarria eta ikusgarria iruditu zitzaidan, ez? Begibistan oso ohikoa dirudien gauza bat esan zuen, baina bere sare sozialetan idatzi du amore eman duela, ez duela berriz ere, ez duela gehiago gerraren koberturarik egingo, beretzako garrantzitsuagoa delako bere familiaren segurtasuna Gazan bermatzea posible baldin bada behintzat, ze argi dakigu eta dagoeneko jakina da, palestinarrek ezin dutela ihes egin, eta segurtasuna bermatzea iaia zorte kontua dela, baina berak esaten duena da, inolako humanismorik, gizateriarik erakutsi ez duen nazioarteko publikoaren eta nazioarteko komunitatearen aurrean ez duela denborarik galduko han gertatzen ari denari buruz lan egiten, eta han gertatzen ari denaren jakinaren gainean ematen, bere ustez ez duelako zertarako balio izan eta zeharo amore eman duelako ez, eta oso deigarria iruditu zait ikustea nola haien bizitza arriskuan jarrita ere eta han gertatzen ari dena jakitera eman da ere, ze haiek dira gure begiak, ez dago besterik, nola konturatzen diren beste aldetik ez dagoela inolako erreakziorik, ez? Impunitateak bere horretan jarraitzen duela. Joko arriskutsuaren arauak mahai gainean, oso agerian geratzen ari zaizkigun garaiak dira hauek, irakurketak egin bai, baina nolabaiteko etxipen bat ere uzten dute, zapore iluna uzten duten garaiak dira. Ekuadorren gertatzen ari dena ere, nork esango dute zigun, hau gertatzen ari den bitartean, Ekuadorren bertan, telebistakate batean, zenolako irudia ikusi ahal izan dugun, salbuespen egoeran, murgildu den, herrialde baten adibide gordin gisa. Que se vaya la policía. Que se vaya la policía. Que se vaya la policía. Dile que tenemos bomba. Eta Telesur telebista katean entzun eta ikusi ahal izan dugun moduan gainera, beldurra nagusitu da, eta honezkero aurrak eskolara bidali ez dituztenak gehiengo zabala dira, etxetik lanean geratu direnak, lan postura joan nahi izan ez duten herritarrak, egoera benetan arriskutsu bilakatzen ari delako. Conflicto armado interno, nos decía nuestra compañera Elena Rodríguez. Estamos muy atentos a ese escenario. Por el momento cerramos este último minuto. Siga con nuestra programación. Barne gatazkaz hizketan ari dira, edabidein bat, kasu honetan ere nola leike korrean Ekuador hori, bapatean kasi Amerika Latinoan arriskutsuen artean kolpean izatea, aintzat hartzekoa da gainera Euskal Herrian Ekuadorko komunitate zabala dugula, eta orain arte nolabaiteko erreferentzia asko herrialdeare bazela Ekuador, eta batean honen aurrean gaudela, Noboa agintean jarri berri? Bai, urteak daramazkigu esaten jendeak Hego Amerikatik eta Erta Amerikatik ihes egiten duela ez delako seguru sentitzen. Eta haien egunerokoa arriskuan ikusten duelako, ez dutelako etorkizunik ikusten, eta horregatik saiatzen dira alde egiten, ez? Eta Ekuadorren kasuan, eta ikusi ditugu beste hainbat adibide, Italia ere horren adibide bada, estatua desagertzen denean, estatuaren presentzia ez dagoenean, hau da, politika publikoak alde batera utzi eta neoliberalismoa inposatzen denean, estatuak uzten duen hutsune horretan beti mafiak sartzen dira, sikarioak, narkoak, eta kontuan izan da Ekuador beti izan dela drogaren narkotrafikoan ibilbidearen baitan egon den herrialde bat. Hutsune hori aprobetxatu dute orain talde kriminalek bertan indarra hartzeko. Eta hau azkenengo urteetan gero eta indar handiagoa daukan fenomeno bada. Eta paraleloan doa
estatuaren desagerpenarekin, politika publikoen desagerpenarekin. Eta Ekuadorrek baduela 15 urte gobernu nola esan, politika publikoetan asko inbertitu zuen gobernu bat izan ostean unibertsitateak, hezkuntza, klase sozial, klase ertain zabal bat ezurmamitzea lortu zuen, horien ostean iritsi ziren nolabait gobernu neoliberal guztiek hori bertan behera utzi zuten. Eta utxune hori da orain talde kriminalek bete dutena. Bane, urte ederra datorkigu eta ikusi besterik ez, gairik etzegula faltako, baina tiram, sektore publikoaren desagerpenak zenolako arriskuak eta ate arriskutsuak zabaltzen dituen, urrunean ikusi bai, baina batzutan gertuan ere badugunean ez gara jabetzen garaiz behintzat. Tira, urtearen ez dakit atal berri honetan, hastapen honetan, amaitu nahiko nuke bestelako zapore bat emanez. Ikusi dituztegulako urtean zehar munduaren puntu ezberdinetan zabiltzaten bidali bereziak, emakume kazetariak tarteka batzeko aukera duzue, eta kasu honetan gainera Eguberritako aitzakiarekin baita presentzialki ere. Konta iguzu, baina aurretik ikuslei eskainiko diogu, zein den Luien tertulia hau. Eta gainera politena da esaten dizutenean, batzutan astelenetan ez dut harrapatzen eta gero hurrengo egunean nahieran entzuten du. Bai. Eta hori superpolita da. Ze hor ja da esfortzu bat egiten duzu. Bai. Oso surrealista eruditzen zaitela adibidez, kaletik joan, eta kadriako norbaitek esatea, Luiginas, eta ja zure izena... Bai, ja ez kuadriakoak, ja zoa zenien ez dakit dentistara, edo ez dakit zure umien irakasle bat, edo lan, eta esatetzunena, entzuten dut zure tertulia, edo... Iaz, justo orain bendua zen, konstituzio auzitegiaren movida guztiarekin, eta handik sartu nintzen, eta izan zen aste osoan sartuta, eta izan zen aste osoko argizpi bakarra, osea, tertulia hura. Aztu auzitegi konstituzionala, eta beste gauza bat, eta benga berriz... Eta hori da bizitza, ez? Hori da bizitza. Eta bitartean, beste guztirako Luigina. Aneira Zabal, emakume kazetariok baute dugu, gaitasun ezoiko bat, gauzen berri eman bakarrik ez, beste ikuspegi bat emateko, gauzak bestera batera egiteko, konte guzu, zein da sorginen laratza hau? Asteroko tertulia bat da, bai pasa saioan egiten duguna, arratsaldeko 5:00 6:00 gutxitara, Arantxi Padilla, Kolonbiako korrespontsalak, Amaia Uribe, New Yorkeko korrespontsal oiak, eta Irurok. Eta batzuetan Nerea Sarriegi, Radio Euskadiko eta Euskadi Irratiko Madrilgo korrespontsala ere sartzen da. Eta 3 urte daramazkigu, 3-4 urte, orain ez dakit oso ongondi, geure kontua kontatzen, ez? Nolabait saiatzen gara pixka bat, esparru profesionaletik ateratzen eta gure egoneroko kontuak ezagutzera ematen eta gure artean partekatzen. Eta dagoeneko, ez dakit, lehen guzinen asteroko kafea bilakatu da. Ederkiane, tira, urte honetan geurean ere nahi zaitugu, beraz zaindu asko, aurre egin hotzari, ahal bezalaxe, eta laster arte. Eskerrik asko, Ane. Eskerrik asko zuei, agur.
Eta azken berriak hau diote, demokraziaren eta munduko giza eskubideen aldeko legelarien Europako elkartearen arabera, jabetzen zarete irakurri behar izan dudala, Euskal Herrian adiskidetzea lortzeko beharrezko urratsa dela euskal preso politikoi aplikatutako salbuespenezko neurriak amaitzea. Tira, paso honetan eroskiko ataletan ere, apaletan ikusi ahal izango duen mezua da, baina akaso entzun behar duenak ez du behar bezala entzuten, edo entzun gorrarena egiten segitzeko tentazia izan dezake. Baina gaurko gure kezka nagusia hauxe da, zergatik porrotzen atzetik guztiak? El mundo nere atera dira ez pentsa, hauena ikaragarria da. Guazen kalera! Bat! Bi! Bat! Bi! Iu! Kalean dago giltza, kalean daude zai, Zenola azpititulatu duten irrintzia, ez dute azpidatzi, pena bat izan da, horrekin barre batzutako genituelako, baina zain geratuko gara, edo nola ere galdera zergatik porrotx, eta ez pirritx. Zalantza horrekin geratuko gara, zergatik porrotxen aurkako jazarpena, hainbat elkartek eskatutakoa, ikerketa zabaldu du Ertzaintzak, ez dakit, txirri-mirri eta txiribit honen jarduera aztertzen hasi beharko dugu, baina hori datorren asterako edo ostiralerako utziko dugu, edo nola ere, gauzak honela, datorren larun bat honetan, milaka lagun espero ditugu Bilboko kaleetan, gu ere bertan izango gara, zuzenen eskainiko dizuegu, arratsaldeko 3:00 aurrera bertatik ikusi, entzun, eta jaurtiko den mezu horren berri, baina tira, baten bat kezkatuta egongo da. Hauek presoak etxera, Donostiako udaltzainak euskaraz, zer gehiago nahi ote duzue? Yo entiendo que aquellos que apalean policías, que revientan cajeros, que están con los de la Kale Borroka, que han secuestrado y han matado por su historia. Kaixo, Ainara López naiz, 19 urte ditut, Iturramakoa naiz eta futbol arbitro naiz. Eta orain, regional preferente kategorian nago. Arbitro neskak normalean ez gara oso urrun iristen mutilen konpetizioetan. Soldataren aldetik konparatzen badugu. Gizonezkoek beren lehenengo mailan irabazten dutena eta neskek beren lehenengo mailan irabazten dutena, pues bai, diferentzia oso handia da. Neskak arbitrak hasi ziren kontratu batekin, zeren lehen ez edukaten kontratua, beraz. Ez baduzu kontratu bat, ez duzu segururik, ez daukazu ezer, eta beraz egin zuten paroi bat arbitrak eskatzeko kontratu bat egitea. Eta lortu zuten kontratua egitea, eta berez orain ja gutxinaka gauzak aldatzen ari dira soldataren aldetik eta bat. Sosa dakar, beste gizonen
Eta esango duzue maskaradei buruz eta alako doinuekin siberruts dira eta guk horri goxo-goxo heldu nahi izan diogu, izan era izue maskaradak, inauteriak, neguarekin batera azal berritzeko garaia heldu da eta bide horretan gu ere bagoaz, noski pozik eta gaur esango duzue eta amaierako kontu hauek zer honezkero egutegia baduzuela, maskaradak, aurten gainera zuberotarrak iraultzeko prest, beste behin ere ez manesak, ez zuberotarrak, maskaradak euskaldunak omen datoz, eta badakizue beste behin ere erromesalderik ez dela faltako, Hego Euskal Herritik, ez dakit, turismo, ez dakit bestelako exotikoaren bila akaso batzuk, baina argi, ze gerra zibila lehertu berritan oraindik ere maskaradei eutsi zieten eta Ipar Euskal Herriko ikur garrantzitsu da, eta nola ez, zuberoako gazte belaunaldi guztiena, beraz, zaizue, gora maskaradak eta gora zuberoako gazteak beste behin ere, berritzaile, puskatzaile eta horten gainera, aizue, burutzagia, emaztea, emakumezkoa izango da eta gu horrekin ere, noske baietz oso pozik eta alaxe, pozik gaudenez, bagoaz gaurkoz, baina bihar ere, itzultzeko mehatxua eginez egunero bezalaxe, eskerrik asko, hor, bestaldean, beste behin ere izateagatik eta badakizuen nahienan izango gaituzuela eta iluntzero hemen, kolpez kolpe, Antenatika, Tezoeko, albistegi, fidagarri eta jator honetan gabon pasa. Ia itziri gazten nintzalarik, Parisan txartu nintzan kuražez beterik, plazerrez goxe eta burian harturik, behar niala hala gera bizi bostetan geroztik, nigarre egiten dit, siberrua zure. Bostetan geroztik nigarre egiten dit, siberrua zure. Agur, siberrua, bazter gizetako sokorrik eixerena. Agur, xolekia, zurirititenea metxiko zuenak. Iho, zen erditik, bostetan elkideita da zun asperena. Zizgeroztik, biziniz tristerik, abandonaturik, ez baita eririk, Parisez besterik, zu bezalakorik. Ez baita eririk, Parisez besterik, zu bezalakorik. Palazio ederretan gira alojatzen, eta segur gorratik haide freska hartzen, gailmerra sonkinik behitzaitu duritzen, horri gainen nizala agitzen, benez tira heben, bazterrak berdatzen, txoria kantatzen. Benez tira heben, bazterrak berdatzen, txoria kantatzen. Agur, siberua, bazter gizetako sokorrik eixerena. Agur, xolekia, zurirititenea metxiko zuenak. Biho, zan erditik, bostetan elkideita da zun asperena. Zizgeroztik, biziniz tristerik, abandonaturik, ez baita eririk, Parisez besterik, zu bezalakorik. Ez baita eririk, Parisez besterik, zu bezalakorik. Ametxalak ginezak ni ataratzera,